Bergarako Arrasateko eta Taungo 6 lagunek osaketan daue ainu betaldia. Beñat González gitarra joliak, Julen Garmendia sasofoi joliak, Beñat Lizarralde basu joliak, Aitor Bedia abeslarixak, Jon Uribesalgo gitarra joliak eta Goitz Goikotxea bateria joliak osaketan daue seikotia. ...2021 batu ziren eta taldien izen bereko diskua argitaratu hauien aurtengo martxuan. Eta badabitz zuzenian aurkezten. Arrasateko gaztetxeen egin hauien aurkezpen kontzertua eta arrezkero Debagoieneko isa herridanetan egin dituzte emanaldixak. Eguzkirik ez da sartzen anubetan, zeuenien argitxasunik ez da falta baina edo? Bueno, indala gutxi azitxakoa gara eta gisa azken aldixen arrakazta ez dut esan bier ez, baina nahiko kontzertu gabitzela emuten, nahiko kontzertu proposamen bebai badanai ez garela heltzen eta ezeskuak esan bier dexente, eta bueno. Pena bada hori, luxu badalako gaur egun kontzertu bajotia ez? Hori, paso jakuna asko bai izan da, buztuen. Erdi paroitxo bat itxia gure dugula eta bai paseta jaku asko hori taldekide batek lan aukela asteburutan, besteren batek, piragua kompetizioak eta eukitze ditu, eta asteburuan eta ezin jo. Orduan, euki izan dugu libre daukaguna asteburuanak, okupauta kontzertuekin. Debagoieneko isa herridanetan jodazu, ja? Bai, hori, Bergara, Oñati, Arrasaten, Aramaixon bebai, eta atxabaltan faltagaku dituzkoela Andramaixotan joteko, baina ezin esko dauko, eta, bai. Ibilbide laburra, momentuz, 2021 elkartu zitzien. Bai, hasi eran, bai. Baina azkarra, diskua ja badukatzu eta? Bai, azkenien konfinamentuen edo ibili nintzen apur bat abestixak itxen, nire kontu gitarriaz eta ataraten zehoze, eta elkartu orduko ja nik banauken lau pagoz abesti inja, eta bueno, etzan horrek landu ondo, eta etzan oso zaila izen, ez, abestixak inja euselako aurretik edo. Danala zelan elkartzen di, 3 bergalar, 2 mundrautarrekin eta Taungo batekin. Ja, bai, fangare poliki hola taldi osatzen. Zieran 3 ginen, gero pentsau ginen bajista bat ondo etorriko base bat moduen eukitzeko, ez? Laurok usteo emun ginen pare bat kontzertu eta jende asko esan eguen, ez? Bateixa, falta jatzue eta bestia, eta azkenien ezagun bat hemen, ataundar bat egon zan hemen bizitzen, eta berekin elkartu, eta lagun badauket, bateixa joten dauela bestia, eta bueno, anima hoin zan bera ataunetik ona etorten ensaietan, ezautu barik ezena, eta ondo urte jako asuntu da. Eta perraran entzaiatzen duzu, bai. Erdiko puntuan, Bai, bi arrasatar gare, azkena izan zen Jon, Uri, azkena sartzen talderaz, gitarra bakarra eukitza, pentsetan ginen, beste basetxo bat euki eta besteak libertate gehiago eukitzeko errexago izango zala. Doinu melodikoak etxan dituzue, disko horretan segituan ez hartukoen gare, baina pun jarrerarekin. Bai, azkenean, kontzertutan guztetan jaku apur bat jarrera hori eukitzia eta mantentzia, eta gero gisa da, nire referientziak edo diela gehiago, hotza hori, melodisa bilatu, musika lasaia parte batetik, ez? Baina gero kontzertutan gure jarrera ezberdina da eta guztetan jaku... Zuen referentiak adibidez nik disku entzunen dotenien, Fiakraz etorri jat burura. Bai, ondo zabitz, bai. Azkenengo urtetan gehiago entzu duten abeslarixak edo izango ziren Francis Doctor de Seokua eta Artola Fiakraz eta Unidad Alavesa eta bai dela nik gehixen guztetan jatenak, guztau izan jatenak azkenengo urtetan entzu dutenak, Gero taldekideak beste referentzia bat oso ezberdina daukia. Danala kantuak hitzak zukitzen dituzu. Bai. Euskeraz da zen abestixak bintzat, bai. Gero bi abesti dauko berderaz eta horrek inditu nire pare bat lagunek dituzte. Eta uste dut zure ogibideak ero zure ikasketek badaukiela, ezta? Zer esana, letretan, gizarte laguntzaile moduan ez tegi jarduten duzun ero jarduten duzu. Eta horri historixago horrek bizitutzuzu. Bai, hori da, bai. Adibidez, desesperantza bestixa, bai da etorkinen edo errefuxiatuen inguruko hausnarketa bat esango naukez.
abesti danak dienik bizi izan duten gauza ezberdinen inguruan. Errexago itxen jat, letria gero ja behin melodisa dauketen nian, tarare hau itxego lehen hau melodisia. Eta ja melodisa polis bat edo gustoko bat urtete jaten nien, letra bertan sartzia errexago itxen jat. Eta gero natorreko zara, lokalera, eta pentsatzen dut, anen artean emongo zudaz. Bai, hori da. Gero ja musikuak eura die. Diskua dakotzu eskutan. Bai. Eta okerrez banek martxuen argitaratutakoa. Bai, bai, martxua ondo, bai. Harrera hona. Pentsetan ginen, igual diskuak gaur egun ez diela asko igual saltzen, jendia ja, bai, YouTube, Spotify eta beste plataforma batzutan entzuta gora musika, eta nahiko ondo saldu da, desente behintzat, inguruen, ez bergaran eta arrasaten. Ztek izare sozialak zuentzako eskaparatia dan, edo zer dan, edo bai, biharrezkoa dian, edo... Hasieran ez ginen nien, baina gero bai pentsau ginen, bai zediai publizitate apur bat emuteko eta hori, kontzertuak gaur egun, oitxuta egingo zen gu kartela jartera kalien, baina gaur egun ez dakit nik kartela zenba jende begiratze dutzen besta. Disko horretan sartuko gara, eta segituan, kantu bat eskainiko dozue, bueno, seikote sariela esan dugu, baina 3 lagunekin elkartuko engare gaur. Eta, bertzino, akustiko da, ez da? Hasieran moduen azkenean, bai. Hori da, astapenetara, gaina astapenetako kidiak, ez? Hasi ginen 3 joko, bai. Eta joko dozue? Aurpegi biuziak, 6. 6. Laster taldekidiekin elkartuko egare, gainera ustote antxe badatozela, arutzako bidea hartuko dugu orduan? Bai, venga ba. Eskerrik asko. Ulertu mundu honen grazia, bide zuzenenak ere okertzen direnean, nola ulertu gizakia, nola ez etxi handik eriontan, begiak zabaltzean ez errez ikusten dela. Ez izan epel, zure etxea jakin zaintzen. Gainetik endu, oztopo zein beldur, izan zarenaren ispilu. Zein gogorra den egun bereiztea, laster bide aurkitzea, arriskutsua izan ohi da, nola jausi sistema hontan, zuloraino barneratzean, zaborraz gaituzte, bete ohar gabean. Ez izan epel,
zure etxea jakin zaintzen. Gainetik kendu oztopo zein beldur, izan zarenaren ispilu. Ez egon menpe, ez izan epel, zure etxea jakin zaintzen. Gainetik kendu oztopo zein beldur, izan zarena